Kaixo, hau sarrera bideoa da, gai taktikoi buruz. Pantailan ikusi dezakezue klasean gai taktikoak lantzeko erabili dugun liburua. Liburu hau ingelesez dago, baina nik umeentzat bertan dauden gai taktikoen azalpena euskaratu dut. Eta txostenean banatu nizkien ere gai taktiko bakoitzetik 12 ariketa. Liburuan ariketa gehiago aurkitu daitezke eta gai taktikoetaz aparte ere beste atal batzu daude. Adibidez, xake matea jokaldi batean, bi jokalditan. Baina gu klasean zentratu gara edo murriztu dugu gai taktikoei. Orduan, hor dekozue liburuaren portada. Eta, hau New Inches editorialak argitaratutako liburua da. Beraz, interesatuak bazaudete liburu hori erosten, hor duzue esteka edo linka eta kodigo QR-ak ere orrialde berdinera eramango zaituzte. Nik liburu oso gomendagarritzat dut. Azalpen edo sarrera hau eta gero, hasiko gara gai taktiko bakotxa azaltzen, eta gero separatua dagoen beste bideo baten 12 ariketa horiek egingo ditugu, eta joango naiz azaltzen apurtxo bat ariketa bakoitza.